1767ko orrila, Jose Etxit preziatua. Zemuz zer nuako itxasotzean? Hemen, betiko moduan gabiltza, baina gure azkenen kontrutik sare jostea utzi eta batererako lanean hasi naiz. 1000 jira huelta egiten ditut beste bi andrezkoekin batera. Harin ematen diogu araunari, patroilanak txandaka eginez. Pasaia, Errenderi, Lezo, Molinao eta Herrerako moia guztiak ezagutzen ditut. Patxada gutxi izan arren, urte bukaeran jasoko dituten 40 errealek poza ematen diate. Gure aita eta ama ere alegratzen dira. Amak zuonik etortzeko San Bizenteko pontean errezuak egiten ari da. Aitak berriz dio, gizon puru-purua baldin bazea, deabruari ausardia zaurre egiteko gauza izango zehala. Nik urrengo eskriboan erretorika gehiago izango dut. Oraingoz, bildurak isiliz, zure etorrera desio dut. Errespetu handiz, hau joia, Juana Bordala Borda. Mila zazpireun da 1768ko lotazia. Jose, nire joia preziatua. Negu gogor honetan, tortilla gutxi eta hotz handia dugu. Alabeharrez, herriko baterera zar bati bere erropak eskatu nizkion. Andreak alekor kasu egin zidan. Gonazpiko lodiak utzi bezain pronto, premia zartu nizkion. Besoak igerian ipini eta gasa jo handiak egiten ari nintzaion. Hauxe bai gure pasaiako alaba degula. Batelera zaildutako honek, ontzia zazpi gizasemez betea batetik bestera eramaten du. Ontziak bela duela dirudi. Oraindik alako lantzerako ez nago, baina etorkizunean ala ibiliko naiz. Doaionak dazkat. Orain, nire arotasuna aizezkoa bihurtzen ari da, eta altzortzen zen padian nire maitasuna nastuko duzula zin egiten dizut. Aitalezoko arostegiko maisuarekin izaiten ari da, zu bertan geratzeko. Errespetu handiz nire gizon galaia, Joana. Mila zazpireun da 1769ko martia. Jose Gala Jorri. Udaberrirako lezioa jakina daukat, eta arrazoi handiak ditu gustora izateko. Lango gorronetan, amonaren laguntza jaso dut. Badakizu aitonak gure provintzia guztiz noblearen gloriagatik hartu zituen nekelat eta garatzen gatik, amonak eskilarapean sosak ondo bildu zituela. Esan nahi dut. Neskatotan lehitzen eta eskribitzen ikasteko laguntza jaso nuen bezala, orain, jaungoikoari nire batelako ezterdiarekin honratzeko laguntza jaso detela. Orain, nire ontzia dut, erropa zarrak irabazitako errealekin ordaindu ditut. Zarrak ez dauzkat eta Madalenaren bentan jantzi berriak erosi ditut. Kapela, perlazko belarritakoak, aldandora urdina, azpiko zein gaineko gona bezala, jaka, larruzko zapata eta zuekoak. Alpargata eta unutxi garaiak atzean ozeko aukera badaukat ere, etxean zure etorrerarekin estura, gaiz edo nekea pazientzia eta jainkoaren izenean ondo eramaten ari gea. Egunero, ahoan eta bihotzean zaitut, nia jakin, han azkeneko papera duzula.